Hau bazuek, albistader bat daku, Tetuan pelikula barria egiteko asmoarekin dabil gure lagun handi bat, Iratxe Fresneda, sensibilitate berezia dauka berak pelikulak egiten ondo dakizuen moduen, eta orain guztion laguntza behar du proiektu barri honetarako. Berkami crowdfunding bat martxan jarrita dau, eta, bueno, badano, laguntza beharko du ba, pelikularako. Gu prest laguntzeko, ia zuek be animatzen zareten, danok gara, hemenguek eta anguek, eta pelikula honekin, proiektu honekin hori erakutsi nahi izango da. Badakizuien, profundina, berkamin, animatu eta goratetuan.